Euskarak badu arnasgune berri bat Baionan. Euskara ardatz duten 6 elkarte batu eta elkarrekin lan egiteko espazio bat sortu dute Baiona tipian. Coworking espazio bat, baina ere da jaiten aldugu Euskararen lokala edo Euskararen etxea dela ere, baitu ere erakusleio funtzio bat. Lokala hau estrategikoki Baionako sartzean da, ageri da, ikusten da, eta nahi genion beraz Euskarari leku bat ere eman. Orokorrean esango nuke Euskara Baionan nahiko getifikatua dagoela batez ere auzo hontara, eta badakigu denek prezioak eta lokairuak igotzen ari direla asko, eta Euskara azkenean lekua galtzen ari da plaza hontan ere, eta modu batzen Euskarari bere lekua itzultzea gero handitzen segitzeko, espero dugu. Lekua zergatik garrantzitsua den aipatu du plazara elkarteko kideak. Euskarari leku edo Euskararen etxea edo Euskarari leku bat ere ekartzeko eta baigira hainitz Euskararentzat elkarte desberdinetan ari girenak lanean bakotsa bere sokoan, bakotsa bere etxean. Hor zen aukera denak elgarrekin ere espazio baten sortzeko eta berdin proiektu baten elikatzeko egiten ditugun beste proiektu eztaz gain. Momentuz, plazara elkartea, topagunea, Euskal Konfederazioa, Bigabai, Euskal Edabideak eta Bada Komunikabideak parte hartzen dute egitasmoan. Gazte edabideko partaideak ere pozik daude proiektuan parte hartzeaz. Bada, hasi zen dena apartamentu batean, Baionan, denak pixukidak ginen, baina gero denborak egin du batzuk urrunduela proiektutik eta beste batzuk mugitu garela etxetik. Eta azkenean da pixkat modu bat berriz bada dena zentralizatzeko eta ez gure bizi pribatuak zapalduz. Aspalditik bilatzen ari ginen lokal bat, eta poz handia eta lasaitasun handia izan da, eta dena etxetik egiten genuen denek, eta komplikatua da edabide bat ola erabatea. Geroz eta elkarte gehiago gunera hurbiltzea espero dute. Bistan dena, beste norbaitek parte hartu nahi badu eta bakarrik ari bada bere etxean lanean edo beste elkarte batek Euskaraz lan egiten duen beste elkarte batek nahi bali badu gurekin etorri, bistan dena idekia dela. Ekonomikoki biziraun ahal izateko 8 elkartek proiektuan parte hartzea nahiko lukete.